Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, Unat magazinera. Gaur asteartea dugu, apirilaren 28. eguna eta bi elkarrizketa izanen ditugu, hementxe, Medikolez. Lehenik eta behin, zinemagintza kontuez arituko gara, Koldo Almandozekin, bera zuzendaria, zinemagilea izateaz gain, ekoizle lanetan aritu da, a las mujeres y a los libros canto, Maria Elorzaren luzemetrailean. Eta, gaurkoan jakinen dugu, zein izan den bere lana, nola ikusten duen pelikula, eta ikusiko duzu elkarrizketa interesgarria, Koldo, beti elkarrizketa kide aski dotorea eta jaioa delako. Pelikula hau, hementxen Iruñan estreinatuko dute, 27an, Ortzegunean, Golem Baiona zinemetan, eta, hemendik xaulatik, gonbidapena edo gomendioa, behintzat, joan eta gozatzeko. Bigarren elkarrizketan, bertze kontu batekin arituko gara, baita ere, artea edo kulturaren munduan. Kasu honetan, Irulegiko eskua aurrentzako ipuina ekoitzi dute, eta, horretan ibili da, zehazki denon artean, argitaletxea, aur literaturan espezializatuta dagoen argitaletxe hau, eta gaurkoan, horko arduraduna den Unai Paskualekin egonen gara, liburu honen nondik norakoak ezagutzeko. Guzti hori baino lehen, hasiko gara, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Apirilaren 28 batez, 1719an, Daniel Defoek Robinson Crusoeren abenturak argitaratu zituen. 1888an, Estatu Batuakek gerra deklaratu zioten Espainiari USS Maine Habanan ondoratu eta gero. 1974 urtean, Krabelinen iraultza Portugalen Antonio Oliveira Salazarrek ezarritako diktadurarekin amaitu eta demokrazia ezarri zuen iraultza izan zen. Eta 1985 urteko apirilaren 28an, IESaren eraginez lehen pertsona hil zen Euskal Herrian. Gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroko gobernuak 24 agenterekin zabaldu du neguko baso zuten kanpaina maiatzean, euri gutxi eta suteak izateko arriskoa dagoelako. Ollo kontseilariak aniztasuna aberastasun 6. eskola lehiaketako sariak banatu ditu. 5. eta 6. mailako 45 aurrek gobernuzerako bidaia hasi dute aurren eta gazten parte hartzea sustatzeko gobernu irekiak abiatutako ekimena. Zabalida Nafarroko lanbide heziketako erdi eta goi mailako zikloetan izen emateko epea maiatzaren 5 bitartean. Iruñeko udalak 9 ikastaro eskainiko ditu maiatzean helduek bizikletan ibiltzen ikas dezaten edo trebetasunak hobetu ditzaten. Hirigintza gerentzia Belosoko PAU baten behin betiko onarpena aztertzen ari da asteazkenean seminarioaren ondoan biribilgune bat eta inguruko lursail batean etxe bizitzak eraikitzeko. Iruñeko udalak apirilaren 30erako igandea ibilaldi botaniko bat antolatu du Takonera parkean zehar 2023ko biomaratoiaren barruan. 15 musika eskola bilduko dira asteartean gaur arratsaldean Baluarten 2023ko Nafarroko akordeoi jotzaileen topaketan. San Fermin jaietan zerbitzua indartu eta osatzen duten komuna jarri zaindu mantendu eta kentzeko kontratua esleitu da. Baztango udalak Elizondoko hainbat espaloi beheratu ditu irisgarritasuna hobetzeko. Arkupeak elkarteak urteroko zita garrantzitsua du Donezteben hilaren 27an Ortzegunean soinketa eta herri kirol eguna. Eta guazen agenda kulturalarekin. Asteartean, Marieta Galleta fabrika gaur egungo emakumei egindako omenaldia da atxaldeko 6etan Burlatako kultur etxean. Eta egile berriendako literatur lehiaketa 2022 liburua aurkeztuko dute Karrikirin atxaldeko 7 eta erdian. Narrazio laburreko modalitateko Jose Aldasoro, Ikertubia eta Ainara Tirapu saridunak bertan izanen dira, Maiane Txoperena kazetaria izango da aurkezlea. Hortziralean, elkarrekin ondu duten lehen diskoa hartze aurkeztuko dute Utsun Txalapartak
eta Jel Triok, piztuta euskal kultur begirada zikloaren barnean. Atxaldeko 7 eta erdian Sanduzelaiko Zibiboxean. Eta bertso afaria Euskaldunon biltokian Txantreako jaietan, Joanes Ilarregi eta Aitor Mendiluzerekin gaueko 9 eta erdietan. Larun batean Lakuntzako Kultura Etxean Euskara eta Hezkuntza jardunaldia antolatu dute. Euskararen arnasguneen erronka amai ingurua eginen dute goizeko 9 eta erdietan Kike Amonarriz Garikoitz Goiko Etxea eta Idurre Eskizabelekin. Alberto Barandiaran moderatzaile egonen da. 11 eta erdietan Nafarroan D eredua, arnas berritzen mai ingurua, Inigo Oreia moderatzaile eta Josu Reparaz Nora Salbots eta Agurne Gaubeka parte hartzaileekin. Eta porrotxekin batera Irulegira mendi txangoa antolatu dute sorionekuak, edozein aurre eta gurasori zabaldutako irteera izanen da eta izen emateko labur.eus/irulegin sartu beharko zarete. Kauai marrazkien tailerra 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat, lantegian aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta kolorekin eta formekin jolasteko. Sanduzelaiko Zibiboxean atxaldeko 8 eta erdietan. Eta Luis Orduña Ridruejo zuzendari konbidatuaren eskutik, La Pamplonesak flamenkoaren euskal musikaren arteko, kulturen arteko elkarrizketa magiko eta originala eskainiko dute. Jose Luis Monton filmineko gitarrista eta Gorka Hermosa akordeo jotzailea bertan izanen dira. Eta igandea Nafarroaren eguna ospatuko dute, apirilaren 30ean Baigorrin, egun osoko egitaraua izanen da desfileak, dantzak, musika, zaldiko maldiko elkarteak Nafarroaren egunera joateko autobusa antolatu du 10 euroan. Goizeko 9 eta erdietan aterako da Iruñetik eta itzulera 12etan izanen da. Eta jarraian egunkarien azalak ikusiko ditugu aktualitateari errepaso bat egiteko. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian Nafarroak 23,9 milioiko kreditu gehigarria onartu du osasunerako eta eskubide sozialetarako. Gobernuak argi berdea eman die 8,5 milioiko medikuentzako soldata igoerari eta 10 milioikoa 3 urtetik beherako haurrak dituzten familiei. Foru gobernuak bihar ere emango dio oniritzia, osasunbideari bertze 6 milioi euro gehitzeari. Argazkian berriz, falangisten protestak eta izenburuan faxismoaren ondarrak. Berri gehiagotan, Volkswageneko batzordek eta hornitzailek 2026tik aitzinera lana eta enplegua ziurtatzea eskatzen dute, eta herri pagainak Iruñeko alkatearentzako hautagaiak aztertzen ditu. Diario de Navarran, Nafarroak batez bertzeko historikoaren euri erdia jasotzen du eta 85.000 hektarea ureztatu gabe geratzeko arriskuan daude. Lehorte larriena Tuteran izan da, 163 prezipitazio gutxiago. Argazkian kontzentrazioa landabenen eta izenburuan automobilgintzaren etorkizunaren alde. Nafarroko Volkswageneko langileen eta hornitzaileen protesta bateratua egin dute. Bertze berri batean Nano Tudela enpresak 120 langile ditu, itxieratik gero eta gertuago. Eta ezintasun osoa lortzen du lapurreta baten ondorioz jasandako estresagatik. Gara egunkarian, lehorteak, laboreak eta landareak kaltetzen ditu Araban eta Nafarroan. Azken 6 hilabeteetan batez bertze baino 140 euri gutxiago egin du Nafarroan, udarako ureztatzea ez baitago bermatuta. Argazkian helikoptero militar bat ageri da, izenburuan berriz. Ukrainako gerrak gastu militarra areagotzen du Europan. Berri gehiagotan Osakidetzak 3.705 langile utzi zituen kalean urtarriletik otsailera, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ekonomia 2,2 hazi zen lehen hiruhilekoan. Berri egunkarian, ia 10 biztanletik batek ezin du etxea berotu Hego Euskal Herrian. Bizi baldintzei buruzko INEren inkestak erakutsi du, 8tik bat direla astebeteko oporrik ere izan ezin dutenak eta aparteko gastuei aurre egin ezin dietenak. Muturreko pobreziak apur bat okerrera egin du. Argazki handi batean idorreko eta ureztatutako eremuko garagarraren arteko aldea ageri da izenburuan lehorteari neurria hartzen. Zerura eta urtegietara begira daude Nafarroako hego isurian
nekazariak. Iruñerriko zerealuztak kolokan daude euri faltagatik eta herriberako batzuk galdutzat eman dituzte dagoeneko. Bertze berri batzuetan, Europako gastu militarra gerra hotzaren garaiko mailara iritsi zen iaz. Eta Euskal Herria Irratian, automobilgintzaren langileek bat egin dute sektorearen etorkizuna bermatu dadin. Volkswagen Nafarroa estrategikoa izaten jarraitu dezan eskatu dute. Bertze berri batean, Enrique Villarreal Drogasek botako du txantreako txupinazoa, eta azkeneko lerroburuan, ehungintza industriaren langile esklaboak gogoan hartu dituzte Iruñean. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur euri pixka bat eginen du ipar isurialdean goizean. Odeien presentzia nabarmena izanen da egun osoan, naiz eta ostarteak ireki eguerdi partean hegoaldean. Kantauri isurialdean goizean euria eginen du, batez ere ekialdean, eta gauean ere egin dezake bertze pixka bat, baina han-hemenka sakabanatutako tanta batzuk besterik ez dira izanen. Temperaturan ia ez da aldaketarik izanen, balio altuenak 18-21 artekoak izanen dira. Balioak kostaldean baino altuagoak izanen dira barnealdean. Eta haizea aldakor ibiliko da, eta kostaldean brisa nagusituko da. Aste azkenean zertxobait igoko dira eguneko temperaturak. Maksimoak 20-24 gradu artekoak izanen dira, eta barnealdean kostaldean baino altuagoak izanen dira. Zerua lainotuta egonen da goizaldean eta goizean goiz, eta baliteke iparraldean euri txikia egitea. Egunaren bigarren partean ostarte zabalak irekiko dira. Mendi inguruetan hodei konbektiboak garatuko dira, beroaren eraginez, eta ez da baztertzen nonbait zaparradaren bat botatzea. Haizea aldakor ibiliko da eta kostaldean brisa nagusituko da. Koldo Almando, segurazki ere, bati baino gehiagori ezaguna egiten zaion izena, zinemagilea, zuzendari lanetan ibili da, kazetari baita ere, eta ekoizle lanetan ere izan dugu, hain zuzen ere, bertzak bertze, gaur izpide izanen dugun laburmetrai honetan, A los libros y a las mujeres canto, hemen magazinaren jarraitzaile zaretenok, segurazki ere ezagutuko duzu ez, zeren Maria Elortzari zuzendariari berari egin dizkiogu elkarrizketa pare bat, eta egin diogolako jarraipen txiki bat, laburmetrai eder honi, eta Koldo Almandozekin egonen gara, zeren justo orain, gaur bertan Bilbon eta datozen egunetan ibiliko dira Euskal Herriko hiriburu ezberdinetan, estreinatzen, hain zuzen ere laburmetrai hau, beraz, hemen dugu Koldo Almandoz, arratsaldeon, Koldo? Arratsaldeon, bai. Ilesker gurean egoteagatik, Koldo. Lehenik eta behin ez bazaizu inporta, jendeak kokatzeko Koldo eginen irakurriko dut, motz-motzean sinopsia eta gero sartuko gara elkarrizketan. Oso ondo. Beraz, zera erraten du sinopsiak. Virgiliok armei eta gizonari abestuko ziela esanez hasten zuen Eneida. Film honen izenburuarekin bertso horri keinu bat egin nahi genion diote. Izan ere, gure asmoak ia aurkakoak izan ziren, izan arren iraganeko tradizioarekin ere hitz egin nahi dugu. Hauxen zioten Maria Elortzak eta talde guztiak. Pelikula hau, 4 pertsonaien eta bere liburuen erretratua da diote. Filma letren errebindikazio bat ere bada, eta era berean, emakume horiei omenaldia egiten zaie, erresistentzia ekintza batean zaintzeaz arduratzen baitira. Hori zen labur metrai honen sinopsi txikia, badakigu pelikula, berezia zela hor, Maria Elortzak pixket bere kamerarekin iaia egina bidaiatzen handik hemendik, baina gaur ezagutuko dugu pixket bertze aspektu hau, ekoizle lanena. Koldo, lehenik eta behin, nola iritsi zen zure eskuetara labur metrai hau egiteko aukera? Bai, hasi behar dut esaten hori, berez laburmetraia baino luze metraia dela, ez? Pelikula luze bat da, eta akaso hasierako espiritua, neurririk ez bazuen ere, gero pelikula luzatzen joan zen, hor gauza eta altxor pila bat azaltzen hasi ziren, da orduan pelikulak 70 minutu ditu, eta pelikula luze bat da, ez? Eta, nola iritsi zen hau?
Azkenean Mariak egin ohi duen zinemaren aritik beti, ez? Mariak beti bere inguruan daukan jendea filmatzen du. Ez? Oso, nolabait esatearren zinema domestikoa egiten du, eta orduan, askotan bere familia filmatu izan du, eta kasu honetan hasi zen, bere amaren lagunak filmatzen, ez? Ja adin bateko emakumeak direnak, normalki kulturarekin, irakaskuntzarekin eta zerikusia izan duten emakumeak izan dira, eta haiek filmatzen, da haien etxeak filmatzen hasi zen, eta hortik tiraka, ez, emakume hauek beren liburuekin eta beren liburu erreferentziekin dituzten harremanei tiraka, historio bat bazegola iruditu zitzaigun, ez? Hor, 2023 urtean, emakume edadetu eta liburu ez hitz egitea, bazuela iraultzailetik zerbait iruditu zitzaigun, eta, pelikula egin behar zela erabaki zen. Zu ibilizara lan ezberdinak egiten, zure ibilbidean zehar, kasunetan, ekoizle lana, Koldo, ezagutzen ez dugun ontzat ongi, mundu hau, zer egiten du ekoizle batek? Egia esan askotan, norbelak egiten duen lanari nolabaiteko titulo da jartzen zaio, ez? Baina nik normalkin ere pelikuletan ere, edo idatzi, edo zuzendu, edo ekoizle lanak egin izan ditut beti, ez? Orduan ez zait arrotza egiten. Ekoizleak pixka bat da zuzendariak, edo idazleak, edo pentsatzen duen hori, egiteko edo materializatzeko tresnak jartzen dituena, ez? Nolabait hori, pentsatzen adibidez pelikula horretan Mariarekin, badago ideia bat, Herkulanoko paperak ez dakize, ekoizleak egiten duena, edo nire kasuan adibidez da, nolabait zuzendariarekin frontoilan egin, ez? Ark botatzen dituen ideiak eztabaidatu, hitz egin, nola egin daitezken, edo nola gauzatu daitezken erabaki, eta hor irtenbidea jarri, egin dezagun bidai bat, joan gaitezen Napolira, joan gaitezen ez dakiz Sumendira, ez dakizen bat egun ditugun honetarako, antolakuntza lan bat, eta bestetik ere uste denaren kontra, edo nik behintzat ekoizle izatea ulertzen dudan moduan, bada ere lan, irudimena eta lan kreatibo bat da, sorkuntza lan bat ere bada, ez? Ekoizleak behar du nolabaiteko gaitasun bat, pelikulan barneratzeko eta zuzendariari lagundu eta irtenbideak eskaintzeko. Baita ere, gehiago jakitearren, lan honen inguruan, baita ere ekoizleak pentsatzen du nizartakit, zenbat kamera jarri behar diren eszena bateko eta zen motako kamerak eta olakoak, edo hori zuzendariaren afera izaten da. Beste behin, gero eritzi ezberdina daude honetan, baina nik zinema ulertzen dut lantalde gisa. Adibidez, niri zuzendari izatea tokatzen zaidanean, eta adibidez, Marian Fernández Pascal ekoizlea daukadanean alboan, nik erakusten dio testua, nik galdetzen dizkio gauzak, bien artean hitz egiten dugu, 2 kamera ote diren, 3 kamera ote diren, ekoizleak zehaztuko du gehiago, zenbat diru dagoen, ze baliabide dagoen, eta noraino iritsi gaitezkeen. Ekoizlea xurra bada, esango dizu beti, kamera bakarra dagola, diru gehiago eskuratu nahi duelako. Ekoizleak nahi badu pelikula ondo egin, esango du haizu, gure aukera da, akaso 3 egunetan kamera bakarra izatea, baina beste 3 egunetan 2 kamera lor ditzakegu. Baina hori normalki solasaldi batean ematen da, eta baliabideak zeintzuk diren ikusita, ez? Orduan, ideia kreatiboa edo nola egingo den erabakitzen duena normalki zuzendaria da. Zuzendariak esango du, nik kamera jarri nahi dut mendipuntan edo jarri nahi dut ura azpian. Baina, gure lana pixka bat da ahalbideratzea eta gero esatea, ez? Baizu, pelikulan 3 segundu besterik ez behar ez badituzu, ura azpiko kamerarenak, igual ezin dugu gastatu 2 egun eta 4 kamera 3 segundu horiek lortzeko, zentzurik ez duelako, ez? Pixkat kudeaketa horretan aritzea da. Batzutan ere, hankak gelditu behar izaten dire, edo pixket hori erran, ez? Haizu barkatu mugak daude, eta batzutan lan hori egitea ere tokatzen da, ez? Ez dela goxoena izanen pentsatzen dut. Baina hori ere norberaren arira da. Nik horregatik esan dizut, nik adibidez idazten dudanean, zuzentzen dudanean, askotan idazten dut jakinek zeintzuk izan daitezken baliabideak. Nik sekula ez dizute idatziko helikoptero batek istripu bat du eta Donostiako badia erdian erortzen da. Ez? Badakidalako hori egitea ezinezkoa dela. Orduan,
ikusita ze baliabide ditugun, ze pelikula mota den, horretara ere, nik uste idazte prozesutik azten dela pixkateko izpenarena, eta gero guk lan egiteko dugun modua, badela oso hori, oso lantalde lanarena, eta ez dio bakoitzak bere ipurdiari bakarri begiratzen, baizik eta begiratu behar diozu ere, beste lantaldeko jendearen ipurdiari ere, gauza hauek moldagarriak dira. Ez luke drama bat izan behar, ez? Askotan badirudi hor, borroka bat dagoela beti ez, zuzendari eta ekoizlearen artean, batzutan ematen dira, baina gure mailan, eta guri gustatzen zaigun zineman behintzat, hori ez da ematen. Ederra, talde bat bezala beraz, egitea lan, eta gehitzea igual mugatu beharrean, eta kurioso erran duzuna, ez, ere kreatibitatea behar dela. Claro, hemen normalki lan zaietako bat ez ekoizlearena edo izaten da finantziazioaren kontua, ez da, Koldo, hori da igual, filmagintzaren edo zinemagintzaren igual aspektu, zailena, beharrezkoa, baina, pixkete kostatzen duena, ez da? Hor, betikoa da. Bideak daude, horretarako bideak daude, bideak dira telebistak alde batetik, eta bidea da nolabait deialde publikoa bestetik, ez? Kultura alorreko deialde publikoa bestetik. Eta hor, egia da, gero eta jende gehiago dagoela, sektore honetan lanean, gero eta proiektu gehiago dagoela, eta, gero eta zailagoa dela, norberak, proiektu aurrera ateratzea, edo bintzat, finantzaketa hori bi alor hauetatik lortzea. Egia da, telebisten bidetik jota, edo inbertsio pribatutik jota, argi dago honek eskatzen dituen produktuak molde batekoak direla, eta hau da, zine konbentzionala, eta errentegarria izango dena diru aldetik, eta nazioarteko salmentak izango dituena, eta pixkat mainstreamari begiratzen diona, eta gero bestetik, kulturarekin edo artearekin zerikusi gehiago duten pelikulek, hor badaukate bide bat, eta bide hori izaten da hori, edo gobernu ezberdinen deialdi publikoak, Euskadiko gobernua dela, Espainiarra, Nafarroakoa, gero badira ere hor kultur zentroak, tabakalerak, azkunak, uarte, ezakizet. Eta orduan, bazoaz handik eta hemendik nolabaiteko puzlea osatzen, eta hori lehen esan dakoa, behar badituzu lausoz pelikula normaltxo bat egiteko, akaso lor daiteke, behar baduzu hori, helikoptero bat Elizondo erditik pasa, eta ez dakitzen bat etxe sarrastu, zailagoa izango zaizu, bai. A las mujeres y a los libros canton ez da agertzen hori, ez? Ez dugu helikopterorik bombardatzen. Ez, baina pelikula oso irudimentsua da, ze oso gutxirekin zentzu horretan, asko bidaiatzen duen pelikula bat da, gauza askotaz hitz egiten duena, oso erritmo azkarra duena, baduena beti komedia tonu bat, ez? Da pelikula, nik esango nuke, argitsua dela, ez? Emakume hauek umorea eta argi asko ematen diote pelikulari, ez? Zuri esaten dizute lehendabiziko momentu batean, pelikula hau badoa hori, etxeko liburutegi txiki hauetaz, ez? Nik atzean daukadanaz, eta emakume batzuen inguruan da zentzu, eta gero pelikula da, abenturatxo txiki bat, emakume bakoitzaren biografia eta nondik norakoak oso ezberdinak eta oso bitxiak dira, eta, zer esango den nik, baina badu xarma berezia duen pelikula da. Ze ona. Hortan sartu aitzinetik Koldo, azkeneko galdera bat hori ekoizpen eta zuzendaritza lanetaz, ez dakit izanen den, beti erraten dute eskaxiak ere, ez dakit, gogamena edo inteligentzia zorrozten duela, ez dakit posible den momentu batean, ez dakit, zuzendari bat oso hortxen finkatua dagoenean eta aurrekontu ikaragarri handia duenean, momentu batean ere uzten alduzula burua ustetik nizer dakit, eszena bat egiteko, eta hartzen alduzula bertze baliabide horiek gehiago estetikoagoak, eta sartu aurrekontua, sartu efektu espezialak, zerbait hori, ikusgarria eta listo. Eta orduan igual ere eramaten alduela horretara momentu batean, eta presupuesto gutxi izateak akaso ere laguntzen duela sorkuntza, sormen handiagoa izaten.
Ba, bueno, nik ez dut hori ukatuko, eta hori hala da. Gertatzen dena da, hori esaten dugunean, badirudi hori orokortu daitekela, ez? Generalizatu daitekela. Eta hori ere ez da horrela. Esanet, hori batzutan gerta liteke, eta kasu batzutan gerta liteke, baina horren aitzakian lortu duguna da, ez bakarrik zineman, lortu duguna da nik uste iaia lan arlo orokorrean hori nolabait goraipatu eta eskasia birtute bihurtu, ez? Eta hori ez luke bidea izan behar. Osea, argi dago, hori badago la jende talentu duen asko, oso gutxirekin asko ateratzen duena, baina hori ezin da normaltasun bihurtu. Ze hori normaltasun bihurtzen badugu, hori ez da beti emango, ez? Orduan, hori bada egia, hori nik uste aplikatu daitekela alor batzuetan, baina bada egia ere, edozein lanetan bezala, behar direla baliabide batzuk, ez? Hori nik konbentzitua naiz, oso mutilen artean ere, badala asko oso trebea dena motozerrarekin, baina baliabide batzuk behar dituzte, arbola ondo erausteko, kablea, jeisteko, ez dakiz zer, igual traktorearekin oso abila da, baina gauzak beste modu batera ere egin behar dira, ez? Orduan, nik uste oreka batean eman behar direla gauzak, eta askotan ere kontrako ematen da. Askotan ematen da ere, eta honetaz ez du jendeak hitz egin nahi izaten, baina diru, baliabide gutxirekin, talentu gutxi duenak ez du ezer egingo. Eta talentu asko duenak baliabideekin gauza handiak egingo ditu, eta hori ere egia da. Kertzen dizut erantzuna, interesgarria kontuz ere bai, mezu horiekin, ez? Prekarietatea goraipatzerekin, eskaixia goraipatzerekin ez aldugun normalizatuko, ez? Zenbait egoera, Koldok botatzen zituen hausnarketa horiek hartzekoak eta pixkat hausnartzekoak. Koldo, guazen filmera orain erraten genuen a las mujeres y a los libros kanto. Ez dakit, nola dago gorputza emaitzarekin? Ze sentsazio duzu? Neri asko gustatzen zaidan filme bat da. Neri Mariak egiten dituen pelikulak, ez? Berez, beti iruditzen zaizkidalako bat direla zerbait berezia, ez? Batetik badira sakonak, baina beti daukate arintasun eta umore puntu bat niri asko gustatzen zaidana, zen ni naiz kapaz sekula horretara iristea, ez? Nik lan egiten dudanean, orduan, nik asko ez dakit, nolabaiteko miresmena diot, nik sekula egiten ez ditudan gauzak egiten dituen jendeari, ez? Almen horregatik. Tarduan, ni akordatzen naiz, pelikula horrek egiten duena oso modu xumean da, ikusi, ez? Nire atzean dagoen adibidez, hau da, etxeko liburuak hemen jasota dauzkat. Akordatzen zera hor pandemia garaian, alako Zoom elkarrizketak egiten zirenean, egiten ziren alako txantxak, ez? Jendeak erakustitu bere liburuak, ez dakizte, kultureta, eta batean jabetze zara hori txarra dela, ez? Norbaitek etxean liburuak izatea, bihurtzen da zerbait arroskoarena, pedantearena, eta ez dut, nola iritsi gera honea, ez? Orduan, zentzu horretan, niri Mariaren pelikula iruditzen zait, marabila bat, zeda liburuak irakurri, zaindu, zabaldu dituzten emakume batzuen historia, baina dago xumetasunez, humorez, oso modu partikularrean kontatuta, eta pelikula ikusterakoan denbora oso harin pasatzen zaizu, ez? Orain arte egin izan ditugun emanaldietan gertatzen dena da, emanaldi ostean handagoen jendeak beti jakin nahi duela gehiago. Beti geratzen da, gehiago galdetzen, zergatik, sortzen duelako horrelako kuriosidade moduko bat, eta jendeak geratzen delako irribarre batekin, ez? Eta hori oso polita da, zine areto batean hori ikuste oso polita. Zuzuk ere inguruan emakume irakurlerik, ez dakit helduagoak, ez dakit bikote bat izan daiteken, baduzu alako norbait inguruan, Koldo? Nikola, pelikularekin nola alderatu daitekena edo nire ama izango litzateke, ez? Eta oso bitxea da, ze amak asko irakurtzen du, baina niri grazia asko egiten dian zerbait da, irakurtzen du eta gero berehala hazten du irakurritakoa. Orduan kapaza da, liburu bera behin eta berriro irakurtzekoa, ze bada hori ez, irakurtzeko modu bat, zeinetan ez duen bilatzen esaldi ona hau buruz gogoratzea, edo ez dakiz ere ez, da pixka bat ohitura arnastea edo puntua egitea bezala, irakurtzen du gustoagatik, ez intelektualagoa izateagatik, edo ez gusto, placer hutsagatik, ez?
eta hori ere, bueno, gustatzen zaiz, nire belaunaldiko, edo nik behintzat, guk irakurri izan dugunean beti izan da, pixkat asmo pedagogiko batekin, ikasteko, ez dakit, ez, kultureta goa izateko. Baina nire esmenez ikusten dut, placer hutsagatik, ez? Naiz eta denek esaten dugun, irakurtzen dugula placer hutsagatik, gero aldugun bakoitzean, ez? Jende asko botatzen ditu zita bat hemen, besteak esan zuen hau, ez? Nire amak adibidez Aldatzen duela liburua bera, ez? Hori da, nire amak asko irakurtzen du, ez dizu sekula esango, ez dakize liburutan, ez dakit nork hau esan zuen, keba. Da, placer hutsa, eta horrekin bidea asko ematen dit. Ez dakit, Koldo, galdetu nahi nizun, liburua ea aldarrikatu behar den irakurmena bertze aixialdien, ez dakit gainetik, ez dakit, hobea den, bertze batean, hain zuzen ere, liburu bat irakurtzen, ez? Horra aipatzen zuen, nola, bueno, 19. mendean eta handik, liburuaen, ez, ekoizpena handitza baldu zenean, claro, jendeak egiten zuena da, batez ere kontsumitu liburuak eta estilo honetakoak, ez? Hau da, hoixen, ez, pixket gaur egungo prentsa arroxa izango zen alako, ez, liburuak, ez, liburu arroxak nola baitere. Ez zutenak, ez, trasfondo gehiagirik tramaz aratago, ez? Eta bueno, harritu zidan, zeren nola gaur egun badugun liburuaren kontzepzio hori ere, pixkat aipatzen zen ez, kulturetaren kontua bezalakoa, eta bueno, bere garaian ere izan zuela, ez, kontsumismotik horrek ere bai. Eta orden, zalantza sortzen ditea ze puntotaraino nola baita aldarrikatu behar den, erran daiteken, aizu, irakurtzea, ez dakit, aixialdi betegarriagoa da edo sakonagoa da, ez dakit horrek zentzurik duen. Ja, ni azteko sakralizazio ororen kontra nago. Eta baita ere, kultural horrean ematen diren sailkapenenak, ez? Adibidez, nik zuri esaten dizu, ni zine zuzendaria naiz. Eta derrepente, horrek jartzen zaitu maila batean, eta nik esaten dizut, nik komiki egilea naiz. Eta prestigio alorrean, ez daukate berdina. Edo ni idazlea naiz, ez? Edo ni dantza garaikide egiten dut. Orduan, hor, badago ere, sailkapen moduko bat gizarteari begira, eta gizarteak begiratzen zaitu modu batera da bestera, komiki egilea bali mazera, edo zinegilea bazera adibidez, ez? Nik adibidez, hemen atzean ikuste dituzuen liburuen erdiak komikiak dira, ni oso komikizalea naiz, asko gustatzen zait. Eta iruditzen zait, literaturak eta zineak adibidez ez direla, komikia baino gehiago, edo antzerkia baino gehiago, edo txotxongiloa baino gehiago. Zan nahi duana da, sakralizazio horok ekartzen duela sailkapen, klasismo, kasta sistema bat, zeina ez da ona, ez? Niko hori asko ikusten, nik komikia ez dut irakurtzen, gauza basuago izango balitz bezala. Orduan, pelikula honetan adibidez, Mariak aldarrikatzen duen zerbait da liburuak erregin behar dira. Osa, badago, ez, liburuak erretzearen kontra, ez? Liburu erretzeak hor badago simbolismo oso bat, Mariak, zentzu horre, liburuak erre daitezke, ez da zer gertatzen. Pelikula hau egiteko liburuak erre ditugu. Osa, ez da liburua sakralizatu behar, liburua ez da artoa landatzea, baino hobea edo kultuagoa, edo handiagoa, ez? Nik inbidia diet mendira junda txori kantuei esker, 30 txori, hori ez, identifikatzen dakitenei, niretzat hori iruditzen zait, ez dakit, literatura frantsesa osoa, baino askoz ez jakintza sakonagoa eta sustraituagoa, ez? Orduan, bakoitzak izango du hor bere sailkapena, baina laburtzearen ni oso, liburua eta liburuaren atzetik datorren guztia sakralizatzearen oso kontrako naiz. Eta, hala ere, Koldo, aipatzen genuen gaur egun, akaso iraultzaile izaten aldela, emakumeak eta liburuak ez dakit, ez? Edo haiei gorazarre egitea. Eta aurrekoan hemen Mariarekin solasten genuen, bueno, azkenean armei eta gizonari egiten zion kantu Virgiliok, eta ez dakit ez alduen horrek ere irakurketa politiko bat ere atzetik edo behintzat aukere ematen horretarako izan gabe akaso hori ez, filmaren helburua, baina, bueno, egia da, enfoke batetik ikusita, gaur egun nola ultraeskuinak ez, gora egiten ari duen, eta hor badagoen ez, gizontasunaren edo gizontasun klasiko, toksiko baten aldarrikapena, armena, ez, orain ikusten ari gara gatazkak ez egonkortasuna, eta nolabait, paradigma horren aitzinean, liburuak eta emakumeak aldarrikatzea, eta horrek atxikitua dituen
balioak aldarrikatzeak, haizu, horrek ere bere irakurketa politikoa izan dezake, ezta? Bai, gertatzen da ni adibidez oso generalizazioaren nahiko kontrakoa naiz orduan. Neri iruditzen zait garrantzitsua dela hemen emakumeak azaltzen direla, baina emakume helduak direla, ez? Ez da, ez dakit, hain justu belaunaldi berezi bateko emakumeak direla, ez? Orduan, horrek ere markatzen du haiek daukaten biografiagatik, haiek gauza asko ikusi dute eta ibilbide luzea egin dute. Orduan, haiek azaltzen dutenak ere balio, esperientzia eta memoriaren balio nabarmena du, ez? Eta gero bestetik ere iruditzen zait, badirela gizonak ere zaintzen dituztenak beren liburuak, maite dituztenak bere liburuak, generoarekin badu zer ikusia, baina niri atentzioa gehien deitu didana da, emakume hauek, beren liburuez eta liburuen bitartez hitz egiten duten guztia, zein modu naturalean egiten duten, beren buruarekiko barre egiteko, beren historia eta bizitza zein izan den aztertzen dutenean, zein jarrera duten, oso gutxitan ikusi dudala gizonengan. Nik egin behar izango banu haien posizioan, nik enuke sekula egingo lau emakume hauek egiten dutena. Gizonek badugulako, edo orokortzen ari naiz, baina, gure irudia kanpora ateratzerako orduan, beste lotxaren zentzu bat daukagulako inseguridadeak eskutatzeko beste estrategia batzuk ditugulako, eta ni miresten nagoena da emakume hauetan da zein askeak diren. Gauzak esaterako orduan, ze aske sentitzen dituzun. Eta hori zaila egingo litzaidake, edo zaila egiten zait gizonezkoetan ikustea. Hain zuzen zuk esan dezun honengatik, Virgilio zion moduan, badirudi zaindu behar ditugulako formak, zaindu behar dugulako gure gizontasun eredu hori, eta gehiago kostatzen zegulako zaurgarritasuna erakustea, ez? Eta hori ere bada pelikulak erakusten duen zerbait, ez? Oso modu sotilean, pedagogiak edo panfletori gabe, baina oso modu ederrean. Zenbat Ari eta Erpin, ez? Jartzen dituen mahai gainean, azkenean ere pelikula honek, edo behintzat ematen du, ez? Bidea halako hausnarketetarako, eta pentsatzen dut gozatzeko eta barre egiteko hori, Koldok erran bezala, Mariak ere kontatzen zigun, nola publikoak, akaso espero baino barre gehiago egiten zuen, eta handiz divertitu baita ere pelikula honekin, beraz, hori ere, bertze arrazoi bat bautxen ikusteko, eta Koldo bai kontu orai praktikoagoak, erran dugu, ibiliko zaretela gaur bertan Bilbon, baina bertze hiriburuetan ere bai, nola dago pixkat agenda? Bai, Bilbon gaur, horretan bihar, ostegunean Golen Zinetara goaz Iruñara, ostiralean Donostian egingo da emanaldia, eta gero asteburuan ja Gasteiz, eta gero pelikulak izango du, ibilbide bat, Zornotzan, gero Espainia mailan ere, ja ikusi da Valladolid, Salamankan, eta, Madridera ere badoa, Barcelona, bere Malaga, bere ibilbidea ere egingo du, ez? Orain pelikulak nolabaiteko, aire hartu du, eta orain, bere galditxo egingo du, bai Euskal Herrian, eta bai, Espainia mailan, eta, festivaletan eta ere egonda, ez? Donostian estreinatu zen, baina Rotterdameko zinemaldian egon zen, Malagan, egonda, zinemaldi ezberdinetan egonda, jarraituko du egoten, ez? Nazioarteko festival nahikotxo daude bidean, eta, gustora gaude baitzarekin, bai. Los libros y a las mujeres canto, hoixen Maria Elortzaren luze metraia eta ez labur metraia nik erran bezala, hemendik, baita deixabatik gonbitea ikusteko film ederrau, hain zuzen ere, hemen Iruñan 27an izanen dugu, Golen Baiona zinemetan, hortzen, erraten genuenez, gure gonbitea ere bai ikusteko, gozatzeko pelikula horretaz, eta gaurkoan hemen, horren inguruan eta kontu gehiagotaz ere solasean, Koldo Almandoz, hain bertze, erraten genuen lanen artean, kasu honetan, ekoizle lanetan akaso berezik ibili dela, hor egin duten ekipo edo talde horretan, eta hemen txen, emaitza, a los libros y a las mujeres canto. Koldo, eskerrik asko, gorkoan gurean egoteak. Zuei eta mila esker.
guazen orain, Iruñerriko udalektako albistekin, zehazki Berriozar eta Iruña bera. Berriozarko udalak argiteria publikoa berritzeko bigarren fasearekin hasi da. Kale hauetan eginen dute aldaketa. Oianondoa kalea, Foruen, Pasealekua, Etxaburua, Emaileen plaza, Galtzapalea, Lantzeluze, Errege, Abelbidea, Etxape, Galizia plaza eta Extremadura plaza ari dira aldatzen LED lanpara berrietara. Gainera laster argiak berritzeko 3. fasea hasiko da Artiberri eta Plazaolako Pasealekua hartuko dituena. Horrez gain, Berriozarren baitere udalak hiri udalekuak antolatu ditu uztailaren 24tik abuztuaren 11kara 2000 eta 2019 urteen artean jaiotako haurrei zuzendua. Euskarazko eta gaztelaniazko taldeak osatuko dira eta sarrera ordutegia 9:00 9:30 izanen da eta irteera 1:30 2 orduetara. Iruñako udalak apirilaren 30erako igandea ibilaldi botaniko bat antolatu du Takonera parkean zehar 2023ko biomaratoiaren barruan kokatzen dena. Bisitaldian, oreinak gertutik ikusi ahal izango dituzu eta zuloetako hegaztien arrautzetarako inkubagailuak ezagutu baitere. Horrez gain, hirigintza gerentziak Belosoko PAU baten behin betiko onarpena aztertzen ari da asteazkenean seminarioaren ondoren biribilgune bat eta inguruko lursail baten etxebizitzak eraikitzeko. Lurzati pribatuan biltegi erabilerako 4 eraikinen gutxienez 7 etxebizitza eraikitzea proposatzen du planak. Eta azkenik udalak Iruñearekin zerikusia duten liburuak eta aldizkariak paperezko euskarrian edo euskarri elektronikoan argitaratzeko laguntzak deitu ditu. Eskubideak aurkezteko epea maiatzaren 14an amaituko da, 8.000 euroko deialdia egiteko. Irulegiko eskuaren aurkikuntza, sekulako berria izan zen, kontatuko dizuet denek badakizue horretaz, egundokoa zeren historioa bera aski interesgarria zen, hortzen objektu bitxi bat ederraldi berean esku bat eta esaldi eder batekin, sorioneku, ze ederragoa alako aurkikuntza baterako, baina ez hori bakarrik, gainera hor badire bertze hitzan dana bat, oraindik ere ez ditugunak ulertzen, beraz, halako kombinazio eder bat da, edertasunaren eta misterioaren artean, eta gainera, Euskaldunei ere harrotasun puntu bat eman diguna, momentu zaila hauetan, non, Euskara oztopoan dana bat jartzen dizkioten, hemen Nafarroan zer erranik ez, eta, momentu horretan, zer eta Iruña ondoan, hortzen, euskarazko testu zaharrena, Euskara edo Euskara proto-euskara bat hortzen daude eztabaidak. Edo zein kasuetan, jende handitzek hartu zuen beretzako simbolo gisa eta horra hasi dira gauza ezberdinak egiten, eta hementsen badugu horietako azkenekoa aurrendako historia bat egin dute, eskuaren inguruko afera hauek kontatzeko, eta nordakin, gaur liburu bat dena, kaso hemendik denbora batera, mito bat ere izan daiteke kontatzeko nola izan zen esku horren nondik norakoak eta historiak. Liburu hau, Irulegiko eskua egin dutena eta horretan aritu da zuzen ere, autore ez haratago noski, denon artean argitaletxea, eta gaurkoan bertako zuzendaria dugu hemen platoan, honeta solasteko beraz atxaldeon Unai. Atxaldeon, Gorka, eskerrik asko. Mil esker gurean egoteagatik, zuterran, Unai Pascual, zuzendaria, arduraduna, erraten genuen. Haizun zen ere hortan bertze gauza egiten, Unai, tokatzen diren gauza guziak, ez da? Argitaletxe batean gauza asko daude egiteko, eta askotan ez gara asko hor enpresa horretan, eta egin behar dira gauza asko. Gure kasuan liburuak egin, edo historiak sortu. Ez da txiki, arronka. Unai, galdetu nahi nizun hasieran pixkat argitaletxea, denon artean argitaletxea, ez da nola sortzen da, zein da zuen jarduna? Denon artean argitaletxeak sortu zen orain dela 14 urte, hemen Nafarroan, gure egoitza Berriozarren dago, hemen ondoan,
Eta, bueno, erronka batekin sortu ginen, eta gehien bat izan zen haur eta gazte literaturazko argitaletxe bat sortu, eta hemengo gileekin solastea, bueno, gile berriekin, historia sortu, eta, bueno, haur eta gazte literaturak ematen duen aukera guzti horiek, nolabait etxean egitea, ez? Bueno, hasi ginen erronka horrekin, eta ja 14 urte dela magu. Bai, osea que momentuz, bueno, aurrera goaz. Eta, bueno, argitaletxea egiten duena da, bueno, nolabait, hau literatura dauzkan esku guzti horiek hartu, alde batetik, bueno, gaztentzako historioak, historio fantastikoak, album ilustratua, liburu popa, liburu informatiboak, biografiak, euskal biografiak egin ditugu, eta baita ere, pizkat mitologia, osko literatura begira, eta, bueno, eta sortzen den gure historioi, bueno, formatu bat bilatzea. Kasu honetan, orain dela ja 6-7 urte, elkartu ginen lantalde bat, kasu honetan, Bakarna Txukarro, Izaskun Zubialde, eta Asuna Gurta ilustratzaileekin, elkartu ginen, pizka bat mitologiari buruzko liburuak, bueno, beste ikuspuntu estetiko bati begiratzeko, orain arte, bueno, orain dela 7 urte, orain dela 10 urte, mitologia edo mitologiarekin zeuden irudiak, bueno, oso markatuta zeuden, nolabait, bueno, denok ikusi ditugu, bueno, talde batzuk erabilitako duendeak edo, eta, bueno, oso, bueno, niretzat bizkat helduegi ziren, ez? Eta orduan, egile hauek nahi zutena da, bueno, beste ikuspuntu bat, eta pizkat txikientzako. Orduan, Asuna Gurta ilustratzailea etorri zen, denak, bueno, naparrak direnak, eta, bueno, mitologiari buruzko liburu batzuk atera genituen, non, bueno, hasi ginen Olentxero, hasi ginen Basajaun inguruan, eta baita, nolabait, Nafarrora ekartzen. Adibidez, Tartalon ipuina, guk atera genuen album moduan, eta gure Tartalon Nafarroan kokatuta dago, Erreniaga mendian. Zeratik, porque, bueno, ikusi genuen historio antropologiko edo, bueno, mito horren inguruan, kokatzen zela Gipuzkoan, baina beste batzuk kokatzen zuten Iruñan. Eta orain arte, bakarrik Gipuzkoako argitaletxeak egin zuten Tartaloren liburua, eta Gipuzkoan kokatzen zuten. Gu, nola Nafarra gara, edo hemengoak, Euskal Herrikoak, pero bueno, Nafarrak, Nafarroan kokatu dugu. Eta, bueno, bizka bat, eta estetika berri hori eta txikiei begira, ez? Oso txikia, 6-7 urtei maksimo, ez? Eta, bueno, eta egia da oso ondo funtzionatu duela, eta, bueno, eta kasu honetan ja, gure azkeneko liburua atera dugu, eta da 3 leguko eskua. Kasu honetan ez da aintzinako historio bat, porque historia ez da sortu oraindik, baizik sortu dugu orain, eta abiapuntu hori hartuta, historia, antropologia eta hor dauden elementu guzti horiekin ipuin bat sortu dugu, beste mitologi liburuekin estiloan. Horre, sartuko gara horretan unai, lehenik eta behin eta akitzeko pixket egiten duzuen lan horrekin, aipatzen zenuen, bueno, atera dituzuela, ez, halako titulo handana bat. Gutxi horra bera, ez dakit ze harrera izaten dute jendeak eskertzen du, haizu, izateak gure aurrentzako literatura eta pixket mitologia hartzea. Egin genuen asko eskertzen dutelako, bai. Osea, egia da, momentu horretan, fantasia eta igual modernitatea edo garaipen bat zaukan, zeuden beste enpresa internazionalak, hemen ez dugula aipatuko, asko lantzen zutela eta beste mito batzuk globalizazio inguruan jasotzen zutenak eta, bueno, balore batzuekin eta gainera berritzen ez, baina erraten genuen, baina gure kulturan badaukagu historio-tradizio bat, eta, bueno, tradizio hori jarraipen bat eman behar diogu eta hori egin genuen. Hartu berriro, betiko historioa eta filtro gabe. Osea, ziren bezala. Gune genuena da, zeuden bezala eta ez adaptazio bat egin, eta hori egin genuen. Zergatik hori, unai, barkatu? Zergatik ez egitea adaptazio bat? Porque, bueno, asuntoa da, guk argitaletxe honetan haur eta gazte literatura asko maite dugu, eta pentsatzen dugu haur eta gazte literatura ez duela behar korrekzio politiko gehiegi. Zeratik, hau literatura oso simbolikoa da, simboloak oso importanteak dira. Eta simbolo horietan askotan baita gauzak txarrak gertatzen dira. Eta gure tradiziozko literatura, eta mundu mailan dagoen tradiziozko literatura hori hartzen du historio bezala, ez? Hau da, beldurra, txarrak eta gaiztoak daudena,
ez dena ez da polita, agertzen da matxismoa, agertzen da violentzia, agertzen da denetarik, baina gu pentsatzen dugu, ba ez dela kendu behar. Igual, gaurko historia sortzen baduzu, beste gauza bada, pero beste historietan ez dela kendu behar. Baizik eta utzi horrela, gure umeak jakiteko eta gai izateko gaiztoak ezagutzeko, jakiteko hori tipo gaizto bat da. Ketxe baitu gaiztoak historiotik, umeek nola jakingo dute nordan gaiztoa. Horregatik, errekurtso horiek utzi ditugu. Eta gainera historiak oso ondo funtzionatzen dute, porque erabiltzen dute, simbolismo pilo bat, beldura sartzen da, poza sartzen da, hau da, emozio pilo bat sortzen dira, eta hori beharrezkoa da literaturan. Orduan, guk filtro gabe egin ditugu. Eta, bueno, jendea oso ondo hartu ditu. De hecho, liburu hau, lehenengo liburua ja da 6. edizioa, eta, bueno, izan da, izugarrizko, gaztelera saltea ditugu, baita estatu mailan eta Espainian, baita hor egoteko, eta, bueno, hauzka bere lekuak, Katalunian eta Galizian asko gustatzen zaila gure historioa, eta, de hecho, horregatik, gero jarraitu genuen, eta adibidez, atera genuen ez beraekin, pero bai jarraipen batekin, Basajaunen liburu bat, non, munduko Basajaun guztiak aztertu genituela. Eta ze ezaugarri desberdinak zeukaten, ez? Eta oso polita zen jakitea edo ikustea, gure Basajaun nola tipo amable eta, bueno, eta besteek, adibidez, Bigfoot, estatu batuetan, beldurgarria, eta nola beste kulturak esplotatu dute bere mitoak, ez? Eta nola egin dugu guk, egin dugu, ez dakit, oso forman tradizionalan, eta utzi ditugu ziren bezala, ez ditugu adaptatu, ez ditugu bihurtu beste pertsonai edo superei, ez, gu betikoak. Eta hori da, funtzionatzen duela eta jendea nahi duena. Kuriosoa, Euskal Basajauna tipo bat majoa da, eta bertzeetako Basajaunak bizket arriskutsuak. Horrek ere izanen du, segurazki ez, aipatzen du edo adierazten du nola, igual hemengo kulturan, naturarekin izan dugun beti, lotura aski... Urbil hori, ez? Claro, mitologia eta pentsamendu mitologikoa beti dago naturarekin relazionatua. Askotan esaten digute pentsamendu mitologiko horretatik pasa garela erlijio pentsamendura eta gero zientifikoara edo razionalara, ez? Baina ez da horrela. Bizi daude guztiak. Eta gaur egun gehien bat eta bizitzera garen momentuekin eta etorkizuna eta gauza hauek, mitoak oso importanteak dira. Gehien bat, erlijiorekin kontaktua ez duzunean. Pasatzen bazara, persona razional bat bazara, edo zientifiko, edo hortika mugitzen bazara, askotan gauza batzuk ez dira ulertzen, gaur egun. Pandemia bezaran, ez, gauden denok. Eta, karo, erlijioso edo jainkoarekin erlaziorik ez baduzu, beste toki batera joten zara, non dago? Natura. Natura eta mitologia. Eta orain, da, gaur egun, hartu duguna. Naturarekin kontaktu gehiago, gaude, mendira joaten gara eta sentitzen gara Basajaunak, eta hori gustatzen zaigu. Porque askotan hirian, hiria pizka bat, ez dakit, dena azkar doa, lana, familia dena ez, pizka bat, estres pizka bat bihurtzen da. Eta batean naturan ez, orduan mitologiarekin konektatzea berriro oso normala da, gaur egun. Esango, incluso, ez pedagogiko baizik, eta laguntzen du. Galdetu nahi izun baitere, aipatzen zenuen nola garatu ditugun, ez? Hain zuzen ere globalizazioarengatik, bertze eredu eta bertze mito eta kontakizun horiek, eta aurrek hartzen dute ez dakit modu ezberdinean, denean hoixen, ez? Ipuin edo mito urrun bat, ez? Bigfoot bat, eta hemengo batekin, hau da badaldean, nola baitere ez, kontatzen dugunean Tartalo, Iruñeko, no seke, kostatzen zaio, aurrek igual egiten dute hor, ez dute lotzen, ikusten dituzte gure Basajaun, eta gero, beste bat dago, estatu batuetan detzen da Bigfoot. Hori ateratzen da telebistan, pertsonai superheroia, zaila, desbirtuatu dute eta ez dute erlazionatzen gurea, ulertzen dute, jango duzu, bizirik egon dela. Ikusten dute gure mitoak, errealitatean egongo balitz, bezala. Ez dakit, ikusten dute beste modu batez, Baina gero, mito horiek dauzkate beste kulturekin konexioa handiak. Tartalo, Polifemo, Hansel y Gretel, hor dago, denetarik, gure Txero eta tal, haude, de hecho,
Olentzero aipatu dut, baita atera genuen liburu bat zena Olentzero eta Mari Domingi. Eta pizka Mari Domingi baita esan da, aldarraikatu den beste pertsonai bat, sartu dela hor, Olentzero bakarrik, eta erretzen, eta hau bestea gizona bakarrik, eta, sartu dugu beste mitoa, eta Bakarna eta Izaskun egin zuten bar, ipuin bat sortu, eta zergatik Mari Domingin importantea zen, eta sartu dute hor historioan. Eta, beste pertsona bezala, eta umeak zer egin dute, naiz eta batzuk, Mari Domingin, eta hau bestea. Betikoa, umeak gustatzen zaie. Eta, nolabait, azken finean pertsona hauek dira identifikatzeko, eta, identifikatzen dira. Eta, hor dago, eta jende hartzen du, eta liburu hori oso ondo funtzionatu du. De hecho, asko saltzen da gaboretan, eta, mito berri bat, eta nola sortzen dira mito? Ipuinekin. Azken finean, umeentzako mitoak ez dira sortzen saiakera batetik. Egiten dira, liburu batetik, ipuin batetik, historia batetik. Porque azken finean, umeek ez dakite oraindik historia zer den. Oraindik ez dute ulertzen non dago diferentzia. Azten dira orain 7-6 urteekin, gezurra, edaz gezurra. Baina, gezurra edo existitzen da, edo fikzioa da, porque fikzioa gezurra da, orduan hasten zela kontzeptu, fikziozko kontzeptu horrekin, eta hor ja, umeek egiten dutena da, ez jakin, pero hori da umeek egin behar dutena, jakitea zer da, errealitatea eta zer den. Hori ondo ulertzea, eta horretako dago ipuina, eta horretako daude istorioak, fikzio hori, nolabait, sartzeko eta errateko, hau egia da, hau ez da. Eta horretako egiten dira historia eta literatura, eta horretzako literatura gainera oso zabala da. Forma desberdin fikzio horretan sartzeko, ez? Eta orduan, hori da importantena, eta Iruleko eskuarekin, guk egin nahi duguna, umei, hau da historia, antropologia, eta hau gertatu zen, ondo esku bat, simbolo bat ikusten dute, baina nola sortu zen, nola egin zen, nola llegatu ginen, eta hori da literaturak eskatzen duguna, beti galdera horiek, zer gertatu zen? Begira, hau gertatu zen. Eta, umeek hartzen dute, historia badago, ipuntxo bat, niretzako da historioa, hau kontatzen ari zara ikusten dute, eta bereintzako dela ikusten dute, erakargarria, eta orduan, liburu hartzen dute. Eta azten dela irakurtzen bere tonoan. Eta hortik, bere, konklusioak aterako dituzte. Horretarako dira literatura, bakoitza bere konklusioa. Pero, liburu honetan, konklusio asko ez diraterako, baizik eta nola sortu zen eskua, ez? Eta hortik, situazio bat, kontekstoa, nola zen, eta, gauza horiek jakingo dute. Segurazki, hurrengo urteko testu liburutan agertuko da, tarra, pero, orain, beharrezkoa zen, material bat, eskoletan eta etxetan, historio hori lantzeko, ez? Zertaz uste duzu dela, ez dakit, unai baliagarria liburu hau, nolabait ere ez, entretenimendutik aratago, ez dakit hortik balio batzuk transmititu nahi izan dituzuen, edo pixket helburua zen, ez dakit, tradizio kontakizun hau helaraztea ez, iristaraztea aurrei, ez dakit, zer bilatu duzu liburuarekin? Guk bilatzen genuen da, lehen errandu da pizka bat inguna, hau da, helduentzako historio bat, edo telebista, egunkarietan, atatzen da historio bat, bere hizkuntzara eramatera. Hau da, bere hizkuntzara eramatera ez da simplifikatu zera historia. Hemen azatzen den historia, uste dut, heldu batek irakurri dezakela. Guk eman dioguna da, errekurtso estetiko batzuk, nola kontatzen duzu historia, hau eta bestea, beraiek murgiltzeko, eta umek nolabait, beraiek esateko, historia honetan ni baita parte hartu dezaket, ez? Nolabait, implikazio bat sortzeko. Eta hori da egin duguna, Da, beraiek irakurtzeko, beti bezala, liburu bat, euskeraz irakurtzeko, irakurketa oso importantea da baita, baliabide zara, baina gero ezagutzeko, porque hemen abidez ikusten dira oso garbi nola ziren etxeak, ze gertatu zen erromatarrak etorri zirenean, non kokatzen zen, ze aroak, aro desberdinak, justo hauek, uste dut, 8. mailan, bigarren mailan, lehen hezkuntzako bigarren mailan edo 3. mailan azten direla gai hauekin, tratatzen eta nolabait, kokatzen dira, batean,
Irulegi hemen ondoan, egon zen, errementaria zen, zua zegoen, ja, kokatuta, gainera, etxeak horrela ziren, kokatzen ziren, bazegoen hizkuntz bat, edo bazegoen zerbait, ja, eta gainera, kanpotik etorritako pertsona batzuek, dena erre zuten. Hori da jakitea kontekstu hori, ez? Eta erran duzuna, hemen, irakurtzen baduzu liburua, da, momentu batean, de hecho, aita gure historiaren pertsonaia Olbap deitzen da, 8 urteko gaztetxo bat da, eta, nolazten den, bere aita errementaria zera, eta nik zerbait egin nahi du, eta, bronka botatzen dio, zer egin duzu, eta hau, eta bestea, tensio bat, de hecho, gurasoen artean ikusten dena, eta gero, azten dira, historian esplikatzen, gehien bat, kokatzeko, ez? Erran behar dut, egon direla, baita alde batetik, Teresa Lacosta eta Arantzadi zientzia taldea, baita, Bakarne eta Izazkoekin lan egiten, historion zeuden datu guztiak ondo kokatzeko eta horrelako ez egoteko, kontradizio historiko hori ez egoteko. Gero, Bakarne eta Izazkunek hartzen dute historioa, ematen diote bere puntuak, ematen diote hizkuntz bat, eta, eman diote historio bat, pero historio, izan zitekeen. Hori da, izan zitekeen. Historikorik, izan zitekeen. Estatu bat eta esaten dut da, elgotif hau, ez? Zer gertatuko da, zer gertatuko zen, eta Bakarne hartu du historio bat, hau gertatu leike. Gero, segurazki, etorriko dela beste batzuk, pero, hau niretzat tradiziozko literaturatik hartutako errekurtsoak landu dira, eta orduan, ditzen zait, horrela ondo dagoela. Ondo dagoela. Gero, ja, beste fikzioa azkea da, eta edo noren, ateako dira komikiak, ateako denetarik, ez? Pero, Por cierto, nahi, hemen, ez dugu aur ikusle gehiagirik, orden ez dago arazo gehiagi spoilerra egiteko. Laburrean, bada ere, ez dakit, nola, ze historio eman diozu? Historia da, Arantzadi elkarteak enmandako historioa, ez, nola bait. Historia ez da, azten da Irulegik orain dela 2000 urtean, Irulegin eta, kontestu horretan, eta gehien bat ikusiko duguna edo irakurriko duguna da, gure pertsonaia, eta bere aitarekin nola sortu dute, eta zer relazioa egon den, eta errementaria, eta materialak lortu, eta gero zergatik jarri, hau, historio hori bai fikziozkoa dela, hori da fikzio, nola sortu zen, hau izan leike, adibidez, eta hori kontekstua, zer jaten zuten, eta gero hartu da historio orokorraren dauzkagun datuak, edo Arantzadi taldeak, edo zientzia taldeak eman digun datuak, bizkat historia hori kokatzeko. Pero, da, Irulegiko eskoa kontatu digun historio bera. Bakarrik, hor pertsonaia bat hartzen protagonismoa da, sortzurteko ume bat, orduan ja, umentzako empatia sortzeko erabili den pertsonaia da. Eta bera da sortzailea, dakigu nork egin zuen, baina hemen historia honetan, 8 urteko mutiko bat egin zuen. Izan leike, egia da, izan leike hau gertatzea, baitarekin egotea, eta etortzen ziren erromatarrak, eta orduan berak petatu zuen esku bat egitea, jakiteko non zeuden, kokatzeko, eta ate batean jarri zuen, bizka bat, bera erromatarrak jakiteko, hemen, Irugiko jendea bizitzela, ez? Aparte, hor ez gara gehiago sartzen. Nola konpondu dute, por cierto, Izaskunek eta Bakarnek, informazio falta hori, hau da misterio hori, oraindik ez dakiguna, urrengo letretan zer jartzen duen, ez? Hori da, idazle bat daukan, gaitasuna, horretak dira idazleak eta utxune horiek nolabait sortzeko gaitasuna daukate. Orduan, hori dira idazleak hartzen dut historio bat, errealitate batetik, eta gero hortikan horretarako asko irakurri behar da, eta irudimen handia, eta hori da, bai. Zuk ere unai gozatzen duzu, holako historiak ikusten? Pilo bat. Karo, bai. Liburu bakoitzak, betiko ez duten dena, baina seme alaba bat bertzala da, eta jartzen dugu esfortu guztiak, ilusio guztia, eta, ateratzen denean, eta kasu honetan izan da, kasu honen libura izan da, pero pim-pam, pum-pam, porque hau ginen urtarrilan hitz egiten.
Osea, printzipioz ez genuen ez ere egin nahi, denok gauden poko, pues egia da, bueno, arantzarik esaten zuena, inguruan, hau ez da komerzializatu behar de forma banal, hau etxoin hau, ez egin, eta, bueno, denok gauden pizka bat, a ber, ez? Orduan, esan, Iruleko esku inguruan, inpuin bat daukagu, a ber, txoin, guazen ikustera, ez? Eta, esan nuen, hau bai, hau ez da komerzializatu, hau da historia kontatzea, de hecho, liburuan ez da ikusten gaur egun ikusi dugun eskua, bakarrik agertzen da bukaeran, eta hau da originala zen bezala. Osea, eman diogu importantzia gehiago nola zen, nola den ordez, ez? Hemen agertzen da bukaeran, baina liburu osoan agertzen da zen bezala. De hecho, nire alaba txikia, baina hau ez da eskua, hau zen, guk pentsatzen dut genuen bezala. Orduan, bale, eta orduan hori da guk landu dugun gehiena, ez? Bai. Ulertzen dut, azkenean ez dela egin hoitzen, ez? Merkantziarako eta salmentarako erabili, ez? Eskua baizik eta, bueno, eman zaio historia bat, gainera, ez? Zientziarekin fidela dena, baina hori da, eta guri garrantzi, importantzia historiari emango diogu, ez eskuari objektu bezala. De hecho, ez dugu kartelak, ez dugu ez dela egingo, eta ez dugu eskua erabiliko, komertzialki. Historio eta historio hau kokatuta dago beste liburuen artean, mitologi inguruan, gure asko tradizioen inguruan, eta kokatzen da bere tokian. Orain ja bakar eta izaskun joango dira Nafar eta Euskal Herri osotik historia kontatzen, eta joango gara Leitzara, Amairuan egongo gara, Zangotzan egongo gara, orain larun baten egon dira Irunen, osea, orain da transmisioa eta historio kontatzea eta ginen bat hori, umei. Non lortzen aldugu nahi, liburu hau? Euskal Herriko eta Nafarroako edozein liburu dendan. Edozein liburu dendan. Azita Karrikiri, Elkar, Katakrak, Txundaratan, eta, ja kokatuta dago. Liburua dago, edozein egon da liburu egunan, kostatu zaigu, baina liburu egunan egongo da Iruñako azokan, ekainan, baita, eta gaur egun, dirakida, daude gure Euskal liburuen da guztietan. Hortzen, Irulegiko eskua, ipuintxo hau egin dutena, erraten genuen moduan historiarekin fidela dena, baina, nola izan zitekeen, zer dagoen liburu esku horren atzean, historia bat, hipotesi bat, aukera bat, eta aurrei gainera zuzendua. Kasu honetan, Bakarnea Txukarro eta Izaskun Zubialdek idatzitakoa, eta Asun Egurzaren ilustrazio eder guzti hauekin, eta gaurkoan hementxen, hain zuzen ere, honen egitearen atzean ere bai dagoen denon artean argitaletxeko, Unai Paskual izan dugu honetaz solasean, gure gomendio ere bai, eskuratu eta gozatzeko. Unai, gaurkoan hemen utziko dugu, eskerrik asko, gure negutean. Eskerrik asko. Bi elkarrizketa hoiekin eta berri hoiekin amaituko dugu gaurko magazina, eta bihar asteazkenean berri ere hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.